tu sabi, ni pentsot, tenori meritu kendu bari, bueno, langile zen ze fundizioen berrike bar. Fundizio batzutan egon zan berri gara baten, baina, claro, ni abade langile naz, berri hindo fundizio baten. Nire harremana da fundizio hortako beste langileekin. Eta, claro, irrogeiko markadan abade langile zemanaz, bueno, abade langile gehienak hildira edo, azkenengo hamarkadatan dauz, zure mundu hori neko mugatu importanti eta bar, nire da hor, zure inguruko langile inguruko mundu bat, eta ganera desagertzen ari dara. Bai, langilek ikin direlako eta abade eurek ere ikin direlako. Zer gertatzen da Juleneaz eta beste herri gazteen ibizien jente askorekin gazteen artean ibiziren. Euren harremana eta euren birra esan izen langile batzun artean baizik eta herri baten, eta horren zabatasun horrek beste popularidade moten zuen. Senti horretan, ulertzeko eta herri baten ekarterue ez popularra, baina maizue oso popularra. Maizu batek urtero herri horretako 40 umen arduragiko dugu. Eta horrek urtean beste 40, eta azkenien ikustezu, haneko Samario arteaz pasetazten. Guten izurretan edo zubinguruko trago kartzen eta paseo jantero zen, agur maizu! Zentirotan, eta oso garrantzitzu da abade langileen movimentu hori. Ja, klaro, bat adeko oihartzun bat, eta beste deko altzaboz bat. Ez da bakarrik abotza dekola, baizik eta Julenek eta horrek herrikaztein bidez, eta horrek antolatu, eta gari baten, zudeko zunin, 15-16 urte, 10.000 duda, abade bat, gari hartan ganera, abadiek, bizondi jokit jebien ez dargalak izen, bizartien, galasotu dauzen gauza bat zuri buruz, berbait jatzuna da bai, zudeko zazkeni mitifiko egin duzu jente hori. Nindun nahi zaukin eban kristonako diskursioak. Eta baritzen gari bat inkluso berbaik ezken duen nahiten. Baina gura lagurez, jente askorentzat eta jente asko mitifikaute daukaguz. Ondo da, eta mitupe bat egin dabe. Baina zentrotan bai dau, abade pila hondi bat, lanak, lehen esan duguna gizartien, lan injabe kristonalez. Espuertas. Ez dire ezagunak. Berrosatuko biharko ditu. Zentrotan, Julen bakarrik ezari zen. Julen antolatu ban, horrezik, garrantzia zer zan. Nola jote ziren los palos del régimen. Antolaketara. Zentrotan, Julenen lana ondizina izurretako gaztien taldie bultzati izen zan. Hortek etortzen gero, jai bat zorrie, edo jarretu bat, jai bat zorrie, euskarazko iotu zentrotan, bere izen zan, ipimana Asize. Eta gero urten dugu. Asize hori, oinarrezko izen da, ze Asibarik ez dago bestie. Hor, Julen eta beren etxie, etifikaute dago, bai. Euskarazkotan persona guztien moduen ezan izango hain jauntzi eta burgarria, bai. Beren lana, inok ezin dugu batu.